Hemen txenabil, txoriren bat ikusteko ekarri ditut, edo igelen bat saltoka agian, edo izarren bat, adibidez Alfa Centauri, edo Simba Capricornio, edo Delta Panchito. Baina hemen barruan, ez igel, ez txori, ez Alfa Centaurus. Agian ikusi dezaket, kamarak paparrian dakan, orbana. A ber, ostras, eharra paparra, eta tomate mantxa. Zehose jandek, Ramon. Kaixo launak eta Virginia eta Jon, ongi etorri nire naturgune babestura, nire sukaldera. Zer mu zaudete? Ondo. Ondo? Oso ondo, bai. Oso ondo. Bueno, Virginia, zuko lako ikera behitzen dezu horri sarraketa behitzen ibiltzeko? Noiz behinka bai. Bai? Bai. Estralurtarrik ikusi aldezu hortikan? Oraingoz ez. Oraingoz ez? Katxila, mar. Estralurtarrak lurran aurkitzen dira gehiago espazio baino. Moatxo esan dezu gila. Eta zu, Jon, aditua zera desarretzeko zorian dauden animaliekin, ezta? Zein di animali horiek? Ba, bueno, lan egiten dugu guk anfibio eta narrastiekin diala mundu mailan dauden espezie mehatxatuenak. Edo ornodun mehatxatuenako besan da. Bai, porque hilaiak denak gauden mehatxatuak, ezta? Ba, bai. Bizimodu honekin. Bai, bizimodu honekin ez dakit zer gertatuko da, baina azeleratzen ari da galera. Bueno. A ber, dena txukuntzen dugu pixkanaka, Oida. denon artian, ezta? Hala da. Zu esatozte, Arantzadi elkartetikan, ezta? Eta gaur gaude proiektu berri batekin, bihotz berdeak, ezta? Bai, hori da. Zertan datza? Bueno, bihotz berdeak da proiektu bat, nerabei zuzenduta, 12 eta 15 urte bitartekoei, eta egiten deguna da, apuntatzen dan taldea hartu, eta hilabetero ekintza desberdina egiten dugu, zientzia eta naturarekin lotuta. Zer gauza ona, interesgarria, eta ni 12 eta 15 bitartean, orduan netzako ebalio, ezta? Bakarri? Zer gauza ona. Bueno, gaur ikusiko zuen, rabiole batzuk ingo ditugu, berde-berdiak, behaile bezala, eta aldi berian, ondo pasa, ezta? Saiatuko gea. Adi lagunak, eta hemen osagaien plantxa. Bueno, launak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, errezeta diteko garaian, bale? Ingoituguna da ravioli batzuk, kuia eta gaztakin beteta. Hemen ingo deuna da, hemen dazkau siaserbak likuadoreatik pasako ditugu, eta zuku bateako dugu. Eta zuku horrekin, hemen dakau semola de trigo deitzen da, semolina, baitale dakau, hemen irina eta arrautza, dena elkartuko deu eta masatxoa prestatuko deu. Gio masatxo bere reposo bihar du, lusatuko deu, eta raviolea egingo ditugu, esan duen bezala, kuiakin barruan. Kuia ingo deuna da, zatitu, pusketetanin eta laberatu. Laberatu ostian ateako deu, hemen dazkau, bai parmesanua, gaztan bera, dena nastuko deu, baitale dakau hemen intxaur moskatua, oreganua eta arrautza. Nasketa bat ingo deu, eta horrekin ingo deu, bete raviolila. Raviolila ingo deu, egozi, eta saltza baten zahartu. Ze saltza? Porrun saltza ingo deu. Porrua egiteko hori bai, ingo deuna da labian erre porrua. Garbitu, xerretan moztu, labian erre, eta geho ingo deu sartaira edaman. Baina sartaian lehen dabiz ingo deuna da, batzuia gurinetan goxatu. Behin goxatuta da honian, ardo zurila botako jau. Murrizten utziko deu, gero, botako deu bertara porrua, goxatuko deu esti pixkatekin, eta baita ere esnegaina botako jau. Hoi murrizten utziko deu, eta hoi izango plateran azpin jarriko deu, ikusiko deu rabiolik bertara bota, azkenengo ikutua eman, eta platera eratuko deu, gainean intxaur pixka botako deu, parmesanua, eta esti pixka sobratzen basa gure, pixka gehiago goxatuko deu. Ados? Ados. Bueno, hau esan da, lanian jarri berko deu. Jon, zuk ingozuna da, hemendikan zuku batea. Oso horrexa da. Goitikan sartzen jun bihartzea historiak, eta behian zukua geratuko zaizu, eta gero, Virginia pasako jozu, beha mazaiten jungo gala, bale? Bale. Mazaiteko, hemen lagazko izkizut. Osagaiak, arrautzak, eta bola handi bat, bale? Bolan barruan, eta gero ja likido botatzen deunian, eta denan nastu denean, igual ja maigainateko dut, eta energia pixkatzen dugu, bale? Beitu, hau adibidez,
hor atatzen zaizun zuku gordetzeko. Eta bestalde, hemen, Virginia, masaiten juteko. Ados? Bueno, bikote, arantzadin bertan, zein dia zuen eginkizunak zehazki? Zertan ibiltze zeate? Bueno, bani berez, oaintxe bertan bihotz berdeak programaz aparte, astronomia zaian nago. Orduan nik gizarte kultur teknikaria naiz, betidanik astronomian zaletasuna daukat, astronomia munduan sartuta, eta egiten detena da astronomiaren divulgazioa. Berez, hitzaldiak, ikastaroak, eskoletan tailerrak, eta bar. Beti horretan, gaina zaut, nion lehenotik, nire zurekin ibili itxan, ez da? Bai, hori ibili ginen. Elkarrekin egon ginen, elkarnoko historiakin, eta horre zure eginkizuna zerbait olakoa zan. Bueno, bidaiatu, baino guri kontatu historio horiek, ez da? Hori da, pixkat ikusi nola nabigatzen zan garai batean, GPS gabe. Zerura beira, guaintxe beha ibiltzean bezala, eta gu guain dana lurrea beira ibiltzea, ez da? Bai, ala da. Mekatzila, ma. Esentzia galtzen nahi gea, iparra galtzen nahi gea? Iparra, bai, baten batek topatu inbarko luke. Baina egila da, ahaztu dugula, hori, zerura begiratzeko ohitura. Gainea, gutxi ikustetala, argiaren kutsaduragatik. Bai, ez da? Bai. Hori asko aldatzea egia esan, bai, askotan igual mendia, batekin noa jute zean leku, mine arki ikusten, baita, leheno garai baten seguru eska, gau ez leku guztietan ikusiko zela ondo zerua, ez da? Bai, hori da, baina orain hainbeste argila daukagu, inguruan, Euskal Herri osoan ez daukagu toki bakar bat argiaren kutsadurari gabe. Ez da bat? Ez da bat. Kobasulun baten barruan igual, baina ezin izarrak ikusi. Mekatxila, ma. Ondo, Jon, bikain, hartu jo ja trekimaina, horreman neurra. Eta ire eginkizuna zein de Jon? Bueno, ni biologoa naiz. Vale. Eta, biologia ikasi ostean, arantzadin bukatu nun, eta, espezializatu naiz herpetologian. Dala, herpetologia ditzen da, herpetoak, gerekerako izen bada, arrastakabi izi diren edo animaliak biltzen dituen disiplina bezala, eta nik herpetologo bezala, anfibioetan arrastiak ikertzen eman ditut azken 20 urteak. Ai, ama. Zenbat anfibio dazkau hemen, Euskal Herrian? Euskal Herrian daude 18. 18 daude? Espezie dauzkagu, batzuentzako izango dira gutxi, eta konparatzen baditugu beste talde batzuekin oso gutxi dira. Baina, Europa osoa kontutan hartzen badugu, esan daiteke puntu bero bat bezala edo bioaniztasun handiko eremu bat izango litzatekela. Anfibioak adibidez, pentsatzen dugu adibidez desertukoak diala, baina putzukoak dira egia esan. Desertukoak ez kontrakoa. Desertukoak dian arrastiak. Arrastiak gai izan diralako urarekiko menpekotasuna gainditzeko. Anfibioak izan ziren, esan da, anfibioen arbasoak izan ziren lehenengoak lurra konkistatu zutenak, baina berarekin daukate penitentzi bat, eta da urtero joan behar dutela ez egunetara ugaltzera. Hau da, bai edo bai, uretan ugaldu behar dira, eta azala biguna daukatenez, beti ez mantendu behar dira, horregatik ez dira egunez ikusten normalean, gauez ikusten dira, eta, Euskal Herrian baduzkagu espezieak, eta kezkagarriena da espezie asko mehatxuan daudela. Ia erdia gutxienez babestuta daude. Eta esan behar nizun, hori leheno esan deten bezala eskia esan, batzuk esatego ez da, gaudela, zuku eman honei, bota arrautzak honea eta gazi gozakaia botatzen, bai. Bestela horrek zukua prestatuko izu eta guandik ez gaziko. Zesan behar nizuen. Egia esan bai esaten dela, gaudela estinzio baten barruan sartuta. Ematen unen zeatik, gu 80 urte bizigeak gehienez, batzuk 40 ere, baina esaten da, estinzio bat ez da urte bateko histori bat. Baizik eta igual, 300 urte hauetan estingitzen nahi dian hainbeste gauza, guri irutze zaigu ez dijoala hain azkar, baina hainbeste urtetan, hainbeste milaka urte ondian animali horiek, 300 urte hauetan mordo bat pikutara jundia. Bai, estintzio masiboak egon dira historian zehar asko. Ezagunena, dinosauroena izan zen, baina eduki ditugu desberdinak, orain kezkatzen gaituena gehien bada oso modu azkarrean ematen nahi dela. Zuk hitzein duzu 300 urte, baina askoz gutxiagorekin. Ia egunero galtzen dira espeziak mundu mailan, ez horren beste hemen, baina adibidez beste herrialde batzuetan egia esan gainbera oso handia da, eta horrez kezkatzen gaitu gehiago. Da prozesua, ze azkartasunarekin ematen nahi den gainbera global hori. Hau nahazteko, Joseba? Hoi nahazteko behitu hasi makiltxokin, eta gero danak gogortzen zaizunean, eskua sartu lazaiaz. Hori. Bale, agunea, eta agunea.
Eta horregatik da hain garrantzitsua kontzientziazioa, ezta? Hau dana isladatzea bai aurrei eta mundu guztia, ezta? Bai, hala da. Hori da, igual Virginiako beto esango du. Programaren helburua bihotz berdeak azkenean hori daukalako bere jomugan, ez? Bai, eta gero aparte dakana ere, badaude ekintzak, eskolaz kanpokoak, mota guztitakoak, kirol pila bat, eta baina bai dagoela ume talde bat, edo neraben talde bat, beste zaletasun batzuk dazkatela, eta etzekaten eremu bat, bere zaletasun horiek garatzeko. Eta, bere eremua, programaren barruan daukate. Berez, natura eta zientziaren arlo desberdinak probatuko dituzte, eta gero, jakin gaute zein dan, gehien gustatzen zaiena, eta... Hori joa, bihotz berdian barruan hori guztia, ezta? Hori da, bai. Eta nola garatuko zu hori dana? Esan dezu, bai, gutxi gara bera, ze gauzen goitu zuen, baina gaztetxo horien gana, ze gute zate, eskola, behek etortzen dia zuen gunera, o nola moldatzen zeate? Berez, programa hau garatzen da Kutxa Fundazioarekin batera, eta bi entitaten artean egin deguna izan da difusioa, medio guztitan, eskoletara ere bidali da, eta bar, eta, irekila da mundu guztiari. Osea, berez, Gipuzkoar gehiena, baina Bizkaitar eta Napar batzuk ere torri zaizkigu. Eta egingo deguna izango da hori, hilean behin, igande goiz baten, taldea hartu eta ekintzat ezberdinak egitea eraman. Eta gero, asteburu pasa ere egingo dugu. Hope, ze ona, ez da? Eta hori ze izango, ikasturte bukaeretan bezala, hasieran, udalego nola izango hori zehazki? Asteburu pasa egingo dugu hasieran. Batez ere, taldea, haien artean hobeto ezagutzeko, afinidadeak eta aurkitzeko, eta orduan hori izango da azaroan, bai. Vale, eta horrean nola inbiar da? Osea, nola apuntatu inbiar du gaztetxo hauek, nola alda bertara iritsi? Bai, Arantzadiren web horritik dakau informazioa. Bota zukuari bai horrea. Bai, bota zukua bestera gehiagik lehortuko zizu. Bota guztiz, bolkatu. Hoi da arrazoia. Ja, berdiak inagirela gora eta bera, berde ingo dugu. Hori. Hori, informazio guztia Arantzadiren web horrian daukagu, eta bertatik ja izena eman daiteke programan parte hartzeko. Onda. Eta ze gauza interesgarria eta beharrezkoa, ez da? Azkenian. Bai kontatzei guela askotan, esaten digue, liburutan ikusten dugu, baina bai bertara jun, da aiten izaten ekintza horiek, ikutu, sensazio horiek, barneratzeko benetan, ez da? Bai, azkenean, ingurumen hezkuntzari dagokionean, oso ohikoa izan da, ikasleak edo umeak eukitzea jendeari entzuten, aditu bati, baina hori ere pixkat aspergarri bihurtzen da, ez badin badituzu sartzen dinamika hortan, eta ez baditugu parte egiten. Orduan, saiatzeuko garena da, entzuteaz gain gero beraiek ere egin dezatela lan hori. Edo izan daitezela ikertzaile egun batez, edo utziko diegu pixka saltzeatzen. Alde neurrian, baina hori izango da gure asmoetako bat. Nola izango dira irtera horiek? Ze ekintza mota? Nolakoak izango dira ekintza horiek? Guain adibidez urrian, egingo dugun lehenengo ekintza, izango da geologia ikasteko. Bai? Orduan jungo gea ditu batekin, Txema Hernandezekin, geologoa dana, eta eramango dugu taldea Uliara. Uliako kalatara, eta bertan handauden harriak ezagutu, aztertuko ditugu, nola sortu dian, nola metatu zen harri hori, zenbat denbora daukan, eta bar. Hori da asmoa. Eta holako zenbat ekintza desberdin egongo dira? Denera 13. 13? 13 ekintza desberdin. Hilabeten baten... Pixkanaka, eta... beste zailo bat biharko dugu. Hilaberen baten ekintza bat baino gehiago egongo da, hori da. Esan guain, erreportai bat ikustea jungo gea, eta gero 13 ez dakit, baino garatuko ditugu gehienak. Batak garatu dugu ja, eta gainuntzekoan bila ere bai jungo gea. Zehazki jungo gea, zautzea, ikusiko zue, Ametxola etxalde ekologikora, eta bertan eakutziko izkigu gaurkoan, porruak. Porru ekologikoak, eharrak ititu eta bertan. Eta hemen ningo deuna da, bai, ontzi hau eta bestia labian sartu, eta erreportaia ikusten gelditu. Masatxo hori nola dijoa? Dijoa. Borrokan zoaz, guantxan mango jo behurra. Dijoa la bera, guantxarte. Kaixo, eguerdion, Julen Zulaika naiz, eta hemen gaude Zarauzko Elkano auzoan, Ametxola etxalde ekologikoan. Gaurko honetan, porruak erakutsiko dizkizuet. Porruen historiai errepatuz gero, esan daiteke
oso aspalditik gure gizartean edo errotua dagoen barazki badela. Esaten da, Ekialdean eta Egipton duela ja milaka urte batzuk landatzen zutela. Besteak beste, piramidetako geoglifikoetan agertu omen dira bango esklabuek jate zutela porrua. Porruei dagokionean esan Liliacea familiakoa direla, hau da, baratxurila, tipulina eta tipulan familiakoak, eta osasungarria direla, esan besterik ez dago, ez? Neuko barazki gehiena bezala, digestiorako oso ona dira, mineral asko dituzte, eta oso osasungarriak dituzten propiedadeak, bai vitamina aldetik, A, B eta C vitaminak adibidez oso aberatsak dira bertan. Eta kaltzio, potasio eta fosforo asko dute. Jatorrian euskal kulturan esan daiteke, gastronomian oso ezaguna direla, ezta? Saltsak egiteko, porru salda, agian gauza tipikoena, gordinik ere ensaladan jan daiteke, eta gero tipula eta baratxoekin nastuta, edozein saltsa egiteko, edozein egiteko, pastela ere egin daiteke, porruen pastela, eta binagretarekin ere esparrauen estilora egin daiteke, eta oso jakifina da, goxoa, osasungarri izateaz gain. Porru honi daukionean esan, kasuntan amilubi proiektutik datorrela porrua, bertan egin zen apirila bukaeran ere ziren porru hauek, bi auzolanen bitartez belar txarrak kendu zituzten, eta abuztu hasieran edo bildu ziren porru horiek. Eta porru horiek dira hemen aldatu ditugunak. Beraz, jatorritik bakigu porru hauek nondi datozen. Nik uste denok nahiko jabetu garela aurtengo udara berezi izan dela, ezta? Berezia eguzki gutxi izan delako gurean. Eta horrek eragin du uzta ona ez izatea eguzkizaleak diren barazkientzat. Kasu honetan, porruak, azakiak eta abarri daukionean nik uste uzta ona izango dula. Eta ikusten den bezala, porrua nahiko sano dago, normalean eraso handiak jasatzen ditu porruak azkenengo urtetan, porruaren eulia, porruaren sitxa, egia da, eguraldiak ere lagundu duela, haiek ere hainbestez gerturatzen. Eta momentuz behintzat, nahiko sano daukagu porrua. Porruak normalean bi garai izaten ditu, ezta? Neguko porrua, udaran landatzen dena, udara amaiera normalean, uztaila, abuztuan, eta udaberrian loretan hasi arte, apirila martxora arte, irauten duen barazki bada. Eta beste landaketa izaten da, udako porrua udaberrian landatzen dena, eta normalen uda hasieran, udaberri bukaeran jaten duguna. Ura finagoa izaten da, eta zaporez nik uste honek indar gehiago daukala. Eta gure kasuan bezala, ekoizpen ekologikoa izan da, sano dauden porrua dira, inungo tratamentu kimikorik gabeak, horrek ere bere lana ekartze ditu, beste belartxarrak eskuzken du garritugulako, baina zapore aldetik nik uste oso fina dela, eta eozer gauzari bota ezkero, indar handia ematen diola, ezta? Fintasun horrek. Eta esan, dena jaten dela. Askotan, ohitura daukagu ostoak entzeko, baina ostoak ere, bai purean eta saldetan, nik uste erabiltzeko modukoa direla. Gure proiektuari daukionean, esan, normalean bi hildo nagusi ditugula, barazkiaz gain fruta pixkat egiten dugu baita ere, eta sagartzukoa ere bai. Eta salmentai daukionean, otarrak asteko otarrak egiten ditugu, bai Zarauzko talde bat daukagu eta Orion beste bat, konsumo taldeak, eta astero dagoenetik ematen diogu, alik eta otarrik ederrena, ezta? Eta bestetik, merkatu palazan egoten gara Zarautzen, aste hartetan eta larunbatetan. Amaiera iritsi zaigu, eskerrik asko, hona etortzeagatik, nahi duzunen arte, ondo segi eta mila esker. Altxaporro. Haupa, Julen, Zulaika, nahusiaiz, egia esan, merkatua jutean nian, eundoko historiaka prestatuta, gio saski, eskerrik asko, jarraitu, zeatik azaustarrak fuertio gaude, ibezelako jendia ziokelako. Besarka da hondi bat, eta jarraitu horrela. Barazki ekologik egiten gudan ontzako, ez da? Noski. Zingo genuen bezala, mekatzi lamar. Bueno, gurean jarraitu behar dugu. Hementxe, ikusi zue, telebista magiteala, eta porrua erretatea zaigula betikan, kuia ere bai, eta masatxo bat Virginia gutxi du, fin. Orduan, ingo deuna da, guain, betu, Jon, zugun gozea. Gaztak, elkartzen, hau xamurra dao, baina parmesanua nahiko gogorra dao. Tengo zuna da raiatu. Hemen, raia hori emango izut, emango izut baita ere boltxo bat, dena bertara botatzen juteko, eta ingo zuna da, lehendabizi, gazta, parmesanua raiatu, gero,
Gaztan bera gota, baita ere ingozuna da, gero, intxaur muskatu pixkat, oregano pixkat, eta arrautzakin denan azteko, kompakto pixkat iteko, bale? Bale, gazta osoik. Gazta osoik, bueno, bai, osoa gazta. Gaur igual uste dana erabiliko, baina gero beti dana erabiltzen dugu. Hemen ingo deuna da bestalde, behitu, botatzen dut, hau osu ez gehaziko pasatzen. Osua pasatzen badeu, kiston luzia geratuko zaigu, eta lan gehiagi emango igu. Hartuko jau jonei hemen labana, eta ingozuna da lau zatitan. Hiru zati hemen, eta bat kudeatuko dugu, bale? Hemen, segura erabildezu. Ez, zein ez. Behitu, batian dago, bata da lodiena. Horren eskukin pixka zanpatu, batetik pasako deu, taka, hemen dikateako deu, eta behin batetik pasata geho, hemen lauea pasako deu. Eta lauian beste behin pasako deu, eta ja luzatuta utziko zuen, bale? Bueno, lanak banatu ditut, eta nikin beharretena da, behitu, hori dana honekin astu beharreko, bale? Gero emango ja sardezka da jon, eta zanpatzen, dena naztuko zu. Eta nik ingotena batzu ja zuritu, eta gurinetan gotxazen jarri, orduan saltza iteko. Bueno, bikote, eta bihotz berdien agenda, nola kudeatzen dezu zerrin, nolain, noizin? Bueno, berez, animalekin zerikusi dakaten, ekintzak edo, joneko beto esango du, baina izan behar du gehiago udaberri partean, bai. Bai, ez kasu guztietan, adibidez, txorien kasuan, udaberrian ikusteko adibidez eraztunketak eta egiten direnean garaiona da, baina gero ere migrazioan daudenean garaionak dira, baina adibidez intsektuak edo anfibioetan arrastiak, hobeto ikusten dira udaberrian. Orduan, Claro, bakoitza bere sasoia bihar du, orduan izan dezuna anfibioak ikustea, goizeko eguardiko amabitan gaizki. Bai, hori da. Bizidunak direnekin, beraiekin kontatu behar da. Noiz egongo dian aldiz bizigabea dienak, lehen esan duguna geologian, harriak eta ez dira mugitzen. Harriak eta hor daude beti. Hor egongo dira eta egin izango ditugu urte sasoia osoan zehar. Bikain. Eta, adibidez, oain urrian bukaeran, zerrekin hasiko zeate? Urrian bukaeran hasiko gea geologiarekin, bai? Orduan geologia landuko dugu, Uliako kostaldean, bertako harriak eta ezagutzen. Eta gero urrengo saioa ere polita izango da, azarokoa, izango da azaroaren bukaeran ebai, eta jungo gea Elosu ingurura, Bergara partean, eta han Karakateko trikuharrien ibilbidea ezagutuko dugu. Orduan historia aurrea landuko da, trikuharriak ta nola egiten zian, zertarako erabiltzen zian, eta gero historia aurreko bizimodua. Sua nola egin, arkoa eta fletxak egin ebai, eta guzti hori... Hori morroa gustatuko zaio gaztetxoei, ez da? Bai, asko. Eta gainera... Gure zena teatzen dugu azkenian, ez da? Nundi gato zen, ez da? Hori da, bai, eta bizimodua mendilan, ezer gabe. Ezer gabe? Ezer gabe, makillak eta harriak, hori da. Eta garbi alda hor, zer da, lehenabeziko urtien inberdia zuena, oia bakizue gaztetxo zer gustatzen zaien, nundik noa junbiar dezuen? Ez, programa hau ja darama 3 urte martxan, hau izango da laugarrena, eta berez, orokorrean ikaintza guztiak asko gustatzen zaizkie, baina egia da animaliekin egotea asko gustatzen zaiela. Eta gero, historia horren hau hain artez da inoiz egin, lehenengo aldia izango da, seguru asko gustatuko zaiela, eta espeleologia. Kobazulo baten sartzea eta ikasi arnesa jartze, nola lotu, linterna, frontala eta hori bere xarma daka emozionantea da. Ona. Eta adibidez kobazulo batean jute zatenean, nola, abez ondotetzen ziten ditza, espeleologia. Espeleologia, bai. Espeleologia itea. Zertan fijatzen dira gehiena hor? Zer gustatzen zaie? Gustatzen zaiena da salsa. Iunpetan ibiltzea, hola makurtuta, kobazuloan. Ez dira izutzen. Baten bat igual, zu horretik angun, eta? Igual horren ez du nahi inorregun, eta? Beti dago baten bat. Eta, igual baten bat beldurtzen da, baina ikusita talde osoa juten dala, eta animatzen dira, eta dana barrura, bai. Eta esan dezuna, animalik gehiena gustatzen zaizkiona, baina ez du erresa izan behar animalikin lan egin, ez dira beti ikusten, ez da? Ez daude beti hor, ez da... ez zoazte zoologiko batea, ez da? Ez hori... Naturan zaudete. Naturaren menpe gaude eta egunaren arabera hau esan da. Egunak esate dizu, asmatu induzun edo ez ekintzarekin. Eta askotan hori da pena hundienetako batzen, eguna ja jarrita dagoen, ez dakigu ze puntutaraino, egun egokie izango dan espeziak ikusi alizateko, baina hori ere
edo zein irtera antolatzen dugunean arantzaditik ere arazo hori badaukagu. Bueno, zer esanik ez, Virginia gaixua astronomiako kontuekin hemen askotan itzaldi. Lainauta goten dela. Gehienetan ez dugu ezer ikusten, baina, bai, meteorologiara pasako naiz, odeiak aztertzea. Oida, komunilismus da, Oida. Zirros, pixka bakite, karnetatean, barko kuata ikasi mierdia. Oida. Ai, ama. Bueno, hau listo, Joseba? Bai, hori listo. Guain, vale, biletatik pasa ezu, eta? Bai, hori da. Bosgarrenetik pasa ezu ere, bai. Vale, igual ningo zuna da, behitu, nahazu laukitxotan ningo dugu, nahazu borobiltxotan. Hartu labana, behitu, nahazu bastarrak entzezu, horrela xe. Guain, behitu, nahiko berde dao. Eta ez peatzeko irin pixka botako jau. Zetikan peatzen azten bada, gero ezin deu lan irin. Irin pixka botako jau, huelta emango jau, ez peatzeko. Eta ingoituzuna da, hola moztezu, eta laukitxo batzu prestatzituzu, bale? Gero hemen jo nahi dan prestatzen betegarriakin beteko dudena. Bueno, eta zue biok, ze kintzetaz arduratzen zeate, o egun horietan nola zatete, o lana prestatuta bialtzen dezue, o zuek aneote zeate une oro, o nola dijo historia? Bueno, normalean aditua juten da bere saiora, eta gero ni egongo nahi saio guztietan ja pixka taldea zagutzen detela, eta taldea kontrolatzen, aditua laguntzen, eta bar. Eta gero baitokatuko zait, noski, egun pasa egiten degunean, asteburu pasa egiten degunean, zerua garbi baldin badago gauen, pixkat zerua ezagutu, eta aukera baldin badago, teleskopiotik behatu, eta bar, bai. Zeruan ere asko gustatzen, betu, ni itxasuan asko ikustea, itxasua jute zean nian da, urrutiteratzen zean nian, atun eta jutege igual gauriko lauretan, dan, bosta seiretan ja kanpoan zaudela, eta mordo bat ikusten dira, eta nahi pio gustatzen izatikan. Nik ikasi nun nola, iparrizarra nola bilatu, ez da? Osan menor o mayor, nola, euskeraz nola esatea osan menor mayor? Hartza hundia eta txikia. Bale, hartza hundia eta txikila. Osa egia, bale. Hartza hundia eta txikila ikusten deunean beti ez dakit osa mayor, osa menor deitu dio, eta ez dakit hola ikasi nun. Asunto da. Kiston guaia da, ikusten dezunean, esate zupeitu, hor dago sartaia bezero lapikua esateana, lapikuan bi bastarrak hartu, eta hola bi atzakin bat, bi, iru, lau, bost, iparri zarra. Hori da. Ni hemen, beste, balkazu ekentzia ja, nahi hemen brujula, ni badakin non da iparra. Baina, xarma daka, ez da? Oso polita da. Askotan ez bakarrikan, GPS-ia ibeira junda ez dakiz eta brujula gabe ez dakigula nun gauden. Bai, oso polita da. Zerura behituta jakitia nun daun iparra, marabila bada, ez da? Bai, eta gainera ez digu bakarrik iparra markatzen iparizarrak, esaten digu ere latitudea. Segun eta zialtueran dagoen zeruan, kalkulatzen dugu angelua horizontarekin eta badakigu zein dan gure latitudea. A ber, nola kalkulatzea hori ikasen edet? Ez, hori da... Esateko horrengoan laguna, 22 gaude. Hori da. Ez, sextanteak eta egiten dutena da, hori angelua neurtu horizontearekin. Orduan, segun eta ze angelot ematen dizun, hori da latitudea. Hemen egingo digu 43 graduko angelu bat. 43 latitudean gaudelako. Polita da, ze da, hori, ezagupen bat, eta ondare kulturala poliki galtzen ari dala, eta berreskuratu behar da. Hainbeste teknologia beti, ez? Dudi gabe, eta gero gaina itxaso herrian zaude, eta aparatua gehatzen zaizkizu, o gaitza bat etortzea, eta ja, venga, ez dakizu ez da noa jun. Eta askotan, basuan zaudenian eba, ez da? Hombre, garbi dakau, egun ezitean nian, eguzkian nundik ateatzean, da nun sartzean, ez da? Bai. Batzuk igual, Teorian jakin barko genuke bai. Ekialdea eguzki ateatzean lekutikan, ez da, ekiak egarki esateu, baina hori da, batzutan galduta gaudela, ez dakigu... Hori da. Bintzatu, ez dakigu zuaitzetako lizuna ibeira, eta abernun da iparra, eta, Hala. Ondo. Bueno. Esan magnitun, pizkatxo bat bota behar diot bakoitzetik, ez, hauetako. Bai, pizkatxo bat datzeko. Hau, pizkat txikitxokin ditugu, baina, moldatuko gara. Bai, moldatuko gara. Nola, barruan betegarria sartu behar dion, baina baitu ingo deuna da horrela jarri, eta jungo zego lase prestatzen. Vale, pizkatola zabaldu, txak, energia pizkat eman, eta gero hemen jarriko dugu betegarri pizkat, eta bestekin itxin behar dugu. Vale, orduan. Guain, goiara batekin, jonek lagunduko izu, goiara txiki bat emango izut. Vale. Gutxi jarri, zatikan gehiagi jartzen badeu, askotan gero lertu iten dia, eta dana kanpoan gelditzea. Gutxikin bintzat barruan gelditzea. Hartuko zuena, goiaratxo bat horrela, gehiagi gabe, bolita txiki batin, eta hemen jarri. Vale, holaxia, adibidez. Hau, jarri hostian, gero bekutu, ontzi bat emango izuet hemen, hau bihatzakin itea, bihatzakin. Ura hartu, bale? Zu behitu, Jon, zu behun betetzen, eta gero beha izten jutia. Bale, oso ondo, nire esku orduan. Bale, hau kenduko eta mendikan.
Eta hemen, iten detena da bitu. Biatzakin, pixka bazterrak busti, eta behin bustita daudenian, jaka, gainen jartzezu, pixkat iriki, barruaino gelditzeko. Eta hori, ingo deuna da, sardezka batekin, golpetxo batzuk eman horrela. Txak, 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 eta gure raviolilla, listo da horrela, bale? Hemen goizutena da guain, ontzitxo bat, irin pixka jarriko joan nian, edo olio pixkat, ezpeatzeko, eta bertan gainean botatzen jungo, zea. Eitu olioa botako jo pixkat. Horrela, xa. Hori, olio tanto bat, bale? Eta ja, listo da kauna, hemen txego botako. Tu, hemen txekarri, eta listo. Hemen bota irin pixkat azpin, bestera peatzen jungo, zea. Bale, oso ondo, horrela. Hau, listo da kau hemen. Bale, batzu ja, bakizu zango zuzen baratzuri, lasai, batzu ja asko botatzen badeu, zukaldauta alin badao, ez da kuidukan. Bat, gordinikan, gehiago pikatzeu, 15 zukaldaututa baino. Bueno, bagoaz hemen txerrek itxarraka, ez da? Bai, poliki. Ba, ze ondo. Bueno, hemen inbiarretena nik. Guain, pixka zukaldatu, hola txurillan, bale? Ingo deuna da. Porrua jarri bertan, bale? Makiltxua, hemen txerrako makiltxua, honexekin botako deu, dena. Hau, esango zun bat emate, zertako sartu gu labian? Ba, labian sartuta beti errepuntxu hauek eta bere ikutu emateo, eta gaina ura asko jute zaio, eta orduan jakero saltxa segituan itea. Botako dugu bertara, guain ningo jo, txakolina bota, murrizten utzi, eta gero bai, esne gaina berriz botako dio, eta jungo geha goxatzen. Eta jungo geha, gaina rabiolik iten gaudela, Bilbaino jungo geha, eta ikusiko zuen, bertan ningo izkigu rabioli batzuk, eundokuak, etxian ez dituna nahi in, area jun, eta eosteko bertan. Oantxe arte lagunak. Aupa Joseba, egunon, hemen gauz, el tortelino pasta dendan, Bilboko alde zarrien. Hauek diez geure kalabazasko rabioliak, rabioli zuka. Eta gure bazu jakin zelan itzen doguz, eturri geugaz. Ni unai naiz eta bera Sara da, bikotearen italiarra. Sara eta biok Madrilen bizi ginen 2004an, eta gura genuen Euskadira buelta. Baina Euskadira bueltatzeko, zeo zerrea duzu bizitzeko. Orduen, Sara zeukan olako esperientzize Italian jantokien biharrien, eta orduen pentsatu genuen, igual ideia ona izango zala, zeo zer hemen ipintzea. Eta, bueno, hasi ginen pasta egiten, guk eitzen dugun gauza guztizek, bai pastak, bai lasainak, bai saltsak, ezberdinak diez. Hau da, bakarrik alzuz aurkitu hemen. Hori izango litzateke apurtxu bet geure helburue eta geure intensinue. Gauza artesanau bat eitzea. Kalidadekue eta hemen aurkitzen esana. Guk eitzen duguz pasta betea, rabioliak, eta gero pasta betea ez dana, pasta luzia eitzen duguz espagetia eta taiatelak, eta gero eitzen duguz bebain makarroiak, pene rigate, arritxatinez, trotxapreti, eta gero bebai lasainak gure pastigaz. Hori da guk eitzen duguna. Eta gero, Italiatik ekartzen dugu, pilo gauza bebai. Eta gure bazuie etorri, erakutsiko dizugu zelan nintzen dugu zen kalabazazko rabioliak. Mendako guia pasta freskoa izeze listo erabiltzeko, eta mendako gu osagoiak betegarria itzeko. Intxaur moskatua, parmesano gazta, amareti gaietak, hemen da rikota gazta, eta hemen da kalabaza, labien egondana, listo erabiltzeko. Orduen orain hartzen dugu osagai guzti hauek, eta hemen sartzen duguz rikotagaz. Kalabazazko rabioliak tipikoa diez manto baldekuek, eta jaten diez udazkenan. Zeitzik kalabazako sasoie da, udazkena. Azkenien orduak eman bizuz hemen zukaldien gauzek ateratzeko. Eta orduek ematen bazuz, batxutan gauzak ondo irtetzen diez, eta beste batxutan ez. Eta 18 urte da mauzamen eitzen pasta, eta azkenien zeo zer ikasi dugu bebai geure kabuz eitzien. Hemen daoia pasta irtetzen, hemen sartu dugu betegarria depositu honetan, eta hemetira irtetzen dau betegarria pastan sartuta. Eta hemen daoia formie inge. Listo. Rabioliak atera diez, eta orain ipintzen dugu hemen arroz irinetan, pega ez dadin.
eta ja listo dauz dendara eramateko eta saltzeko. Oso garrantzitsu da egostie bere denborie. Hauek 3-4 minutu. Badakit, hemen, beti izan dugula pasta oso bigun, baina hobeto geratzen diez, apurtxu ben sendo geratzen badiez, al dente, logikamente. Orduen, uretan sartuko dugu 2 minutu, eta gero ipiniko dugu italiarerara. Eta hori da gurina eta salbiagaz. Eta nahi baduzu apurtxu parmesano gazta gaineti bota, hori beti da ondo. Bueno, Joseba, eskerrik asko tortxagatik, geure dendara, el tortelino, pasta freska, hemen Bilboko Alde Zaharrien, artikale 25-era, eta nahi duzunean, hemen ongo gara. Agur. Ia zelan dauzen ravioli hauek. Mila esker, bikote, aia, ze gauza goxok ititu zuen, eta esan dakua. Inda nahi dunak, area jun hartu eta atxea jun da goxatu. Bezarka ondi bat eta jarraitu horrelaxe. Goxatzen da goxatu erazten. Gurean jarraitu berdeu, behitu hemen, murriztu zaigu ardo zurina, txakolina kasu hontan, eta guain ningo dioguna da honei, behitu, goxatzeko pixkat. Esti pixkat botan, gero esne gaina, eta murriztu nuntziko dugu bai. Behitu, zu lagunduko jazu hemen, pixkat tostatu ingoitut hauek, gainetik botatzeko. Orduan puxketetan muztu horrelaxe, bale? Eta zu, Jon, herpetologian, zer erakusten diezu zehazki, zeatik adibidez, animali bai, baina zer erakusten diezu zehazki? Ze animali dian, nundi bizi dian, ze... Dakit? Bueno, aurreko urteetan egin dugun saioan, eta ziurrenik aurten errepikatuko dugunan, egiten dieguna da, eremu batea eraman, egokia dana anfibioetan arrastiak ikusteko, ez? Izamardia eremu nahiko irekiak, belardiak... Putzuzulotan, daola... Gero bai, anfibioentzako putzuren bat gertu egon beharko litzateke. Azken urteetan ekoguneak daukan egoitzara joan izan gara horko parkera, Baratza parke inguru hortara, ze hor ikusten dira espezie asko. Orduan, lehenengo saio moduko bat egiten diegu, beraiek pixkat jakin dezaten nola bereizten diren anfibioetan arrastiak, eta jartzen diegu paper batean, aztertu dezatela, ze animali egon daitezken, liburu batzuen bitartez, eta guzti hori. Eta gero egiten dugu saio bat ja manipulazioarekin. Laguntzen digute gure eguneroko egun bat nolakoa dan, laginketa saio bat beraiek iteute ere, eta laguntzen digute, laginak hartzen, nola harrapatzen diren animaliak kalterik egin gabe, kasuren batean inkluso arriskurik izan gabe, eta bueno, da saio oso parte hartzaian moduan. Eta bueno, horrek arrituzula posterak. Eakutxo, horietako baten bat ja ez da gurekin bizi, ja estingituta da, o zintzubiak babestuta daudenako, danak daude babestuta, nola, ze panoraman gaude guantxe hemen Euskal Herrin? Bueno, a ber, anfibioi dagokienean, hemen daude 18 espeziak, eta ia erdia esan dudan bezala galtzeko arriskuan daude. Jende askorentzako famatuena izango dana, Donostien egon baldin badira eta autobusak ikusi badituzte, horko bakizue ikurra igel badala, igel hori da, justo Hego Euskal Herrian dagoen populazio bakarra, Donosti, Usurbil eta Orio artean bizi da. Hemengoa da? Bueno, hemengoa. Hemen bizi da? Hemen bizi da, Euskal Herri osoa kontutan hartuko bagenu, iparraldetik, Biarritzen ere badaude populazio batzuk, baina gero bakarrik hemen topatzen dugu. Orduan horregatik dago, deitzen den erderaz, en peligro extinción edo galzorian. Gero daukagu apolasterkaria, dala espezie hau, eta honen kostako populazioak ere oso kinkalarrian daude. Bakarrik 2 populazio ezagutze ditugu, bat txingudin, eta beste bat azkorriko ondartzan, getxon. Hortxe daude, 2 populazio bakarrak. Eta leheno adidez 2 populazio bakarrak guantxe ezagutze ditugu. Jakitea guain dela 50 marrute, 20 populazio zeudela, leku desberdintzen topatzezala? Zantzuak daude gehiago zirela. Egia da denbora pasadala, eta gero ere herpetologia garai batean ala moduz ikertzen zen, eta informazio asko ere galduta geratu da. Orduan ez dakigu ere ze puntutaraino galdu diren populazio guztiak, baina jakin badakigu lehen zeudenak baino gutxiago dauzkagula. Eta gero tartek daude espezie oso mehatxatuak, Uandre alpetarra, Uandre piriniotarra, eta basoigel piriniotarra, eta basoigel jauzkaria eta iberiarra ere, espezie horiek ere nahiko banaketa arian mugatua daukate. Bizia oso, guz esaten dugu espeziak izan daitezkela generalistak, bizi daitezkenak habitat desberdinetan, edo oso espezialistak. Eta, klaro, zeintu dira gehien kaltetu dira espezialistak. Adibidez, errekasto oso garbietan bizi behar baldin badira, errekasto horiek kaltetzen baldin badira, jazuten nora joan. Orduan,
espezioi gehiago sufritu dute. Egia esan nik bai, nabertzetena da, ni nahiko silvestria naiz, eta biltzen naiz, eta gainagoen seme txikikin, eta putzu zulotan, eta xapaburu, eta bete harrapatzea, eta hobio askatu, eta eta izkirak harrapatu, eta xapaburukin leheno nik uste tolako txikiak gehiago ikuste ziala, eta guain ez ditut topatzen nola... Bai, bueno, espezia hauekin esaten dana da, galera handia gondala, beraiek ugaltzeko behar duten lekuetan. Osea, ez egune gutxiago dauzkagu, aurreko mendean zehar asko lehortu intzialako, eta gero ere, Euskal Herria bezalako eremu malkartxu batean non egin ditugu eraikinak eta beti leku bajuetan, eta leku horietan hain zuzen ere zegune asko hori da. Adibidez Donostian bertan gaude, eta hementxe ikusten da, adibidez gaur egun ano eta zelaia dagoen inguru guzti hori, garai batean padurak ziren, eta zegune handiako zarautzen inguru guzti hori. Kostaldea asko eraldatu da, eta ziurrenik beraien bizileku ziren habitat asko gutxillo daude edo... Ai, pena galanta da, leku da nagoetzako hartzen nahi gara, eta utzin behar zeibeen leku. Baina badakite bai, bakazuela, jute zelte egon izan dizun bezala eskoletan jartzen, bine historias abokadozen junitzen araba eta hanen putzuen haundi bat iten aizinaten, intzen uten eta berreskurature, bai, eta... Bai, Arabar herri osoa da, Euskadi mailan eraldaketa hundienetakoa jasan duen lurraldea izan ere, aposto hundien dute mastiengatik, baina antzeuden beste habitatak eta untxitu intzien, eta ez egune gutxi zeudenez, sortu genituen. Eta orain hasi gara proiektu berri batekin, deitzen dela Anfibiñas, eta egiten ari garena da errekuperatzen depositoak edo uraskak zeuzkaten garai batean upategietako jabeek eta regadiorako, tratamendurako motxilak eta urez betetzeko etzian etxean jojun behar. Garai hartan ezin zian jun, orduan egin zituzten aska moduko batzuk, baina pentsatu gabe hori ere biraniztatsunaren oso garrantzitsua izan zitekela. Orduan orain ari gara, rampa modukoak sortzen, bertan ere zapaburuak egon daitezen. Artea sartu eta behin bizimodu eukitzeko, ez da? Hoi da. Izarren adia, desagertzen zaizki gure bai izarrak, ez da? Eta etortzen dira beste batzuk bai, ez da? Guanitu esan egon gehala kaula beste hilargi txiki bat ez deula ikusten, edo... Bai, zerua aldatzen juten da urtaroren arabera. Urtaro bakoitzak bere zerua dauka. Azken finean konturatu behartzea, lurra mugitzen ari dela eguzkaren inguruan, eta segun non dagoen kokatuta ikusiko dugun paisaia hori da. Bai. Eta desagertzen dira argiak kutsaduragatik, baina hori errezago izango zen konpontzeko, argiak itzali eta segituan azaltzen dira berriz. Orduan, itzali badakigu ez ditugula itzaliko, baina pixkat kontrolatu bai, egin daiteke. Bikain. Ez dakiz oze txintxilik hau zidu, 13 gai horietako baten bato garatu nahi dezue, historia bukatzeko, gaur egun badator, da ez da gau hemen denbora askoz gehiago. Gero esatea ere egingo direla ekoaktibismo ekintzak, bale? Orduan, hor egingo dana izango da adibidez, batean, jungo dia, mater barkoarekin, plastikoak eta jasotzea. Beste batean, lurpe garbi alkartarekin jungo dia kobazuloa garbitzea. Orduan, olako ekintzak ere egingo dituzte, eta gainera ekintza baten bat irekita izaten da lagunekin edo gurasoekin juteko. Así que, bai. Ze ona, eta ze garrantzitsua betu. Ni aurten egon naiz oporretan udan, garatu gabeko herrialde batian, eta zepena emateun zehatikan, hemen guen dela 50 urte, o 80 urte gertatu zian historiak, guantxe anaidia gertatzen, bakiula ze gertatzen nahidan, zuntzitzen nahidia errekak, bueltak, eta esatezu, noa behira gaude, geho, area gute geho porreta, olala zaibili, eta geho dana buelta, zaborran utzi, han enpresa berrik montatzitu hemen ezin diana montatu, eta ez dakit, azkenian bai, gure gunia zaindu behar dugu, baina azkenian mundua bat dare bai, ez da, hor... Bai, batzutan ematen du garbitzen dugula inguruan daukaguna, baina zain jarraitzen dugu zikintzen. No, etea bai, jarraitzen dugu, plastiko ukitzen, gauzak ukitzen, dana enbasatua, ez dakize, eta horre dana kaltiteio natura, ez da? Dana parte gara, orduan, naizta sinistu ez, azkenean eragina danok mikroplastikoekin ikusten nahi geha, garai batean pestizida batzuekin iritsi ziala iparpoloa jendeak ez zuen sinisten, baina bai, orduan, azkenean danak planeta beraren parte geha, eta kaltia danak bairatuko dugu. Irlak daudela, plastikoz betetako irlak, eta esatezu, aia, ma. Bueno, eskerrik asko ite zuenagatik, kontzientzia sartu gaztetxuei, danon artean inberdeu hau aurrea eman, danok sanu bizitzeko, eta gure animali eharrago bizitzeko, ez da? Hori da.
Bueno, launak, mila esker horre oteatik, ikusi zu hemen zer ravioli berdekin ditugun, intxaurra, parmesano pixkat, eta ez pixka botadeko osatzeko hori bai. Bueno, bikote, mila esker, eta nahi zuen arte. Ados? Eskerrik asko. Agur.